Zeruko aita barka itzatzu pekatarien pausuak, Kantabriako deskalabruak dira delastimosuak, arbola eder bat dala medio jartzera nua bertsuak, mila urtean mantendu gaitu lau probintzia osuak, mila urtean mantendu gaitu lau probintzia osuak. Gutxienaz izan behar du mila urte pasatua, arbola handi bat bada Gernikan aitona batek sartua, haren azpian egin omen zan fueruen juramentua, orain hargatik deitzen diogu arbola bedeinkatua, orain hargatik deitzen diogu arbola bedeinkatua. Biba arbola maitagarria, biba kantabriatarrak, biba Bizkaia Gipuzkoakin Araba eta Naparrak, biba kortean guren favore dauden ministro bakarrak, beste gauzarik ez dugu eskatzen, biba lehengo fuero zarrak, beste gauzarik ez dugu eskatzen, biba lehengo fuero zarrak. Arbola dago igartua ta euskalduna gaude triste, ez dut pentsatzen pasatu danik munduan beste horren beste, orain gertatu zitekeanik ere ez nuen ikuste, mila urtean segitu duten fueruak kendu dituzte, mila urtean segitu duten fueruak kendu dituzte. 1878garrengo urtean, izar eder bat estali zuten oroi askoren tartian, lainoak fuerte korritu zuten ura tapatu artian, geroztik ez da hegoaldi onik Kantabriako partian, geroztik ez da hegoaldi onik Kantabriako partian. Hara izar hau tapatu eta zer egin zuten lehenbizi, fraileak eta mojak bidaltzen konbentuetatik hasi, jesuitak eta misionistak saltatu ziran igesi, esaten zuten gu gaituko orain Espainiako nagusi, esaten zuten gu gaituko orain Espainiako nagusi. Lehendabiziko fueruen kontra firmatu zuen gizona, eskeleto bat bezala eginda ez dago oso gizena, dudik gabe gogoratzen zaio ez zuela egin gauza ona, kastigatzera beldurrez banitz esango nuke izena, kastigatzera beldurrez banitz esango nuke izena.